ikastolan ikasi nuen, laskoran ikastolan, Euskararekin erlazionatu da e, ikusten duen ere haurtzaro guztia, e, ez ziran errexak haiek, ni irurogeita mairukoa naiz, oseak e, hasi berria zegoen ikastola. Nik egin esan oso ikasile txarra izan dagoa naiz, neko biurria nintzen, baina nintzen oso, oso politia dauzkat eta beti izan ditut Mitxia da gaur egunen digan ikaslekin daukaten harremana, eh, irakaslekin, da, bueno, ba, positiboa. Nik ganetako errikastolan ikasi nuen, eta, bueno, ba, gaur ikasle hoiekin topatu nahi, zirakaslekin, eh, bueno, ba, denak oroitzapenak dira. Eta urte de egon ginen eh, lehenengo kilometroa tolosan egin zana, han nintzen ikasle bezala, eta guain aita bezala, ez? Iru ditut ikastolan sartuta, beraz, ba, bueno, baina aita bezala ere, ba, erronka berri bat eta... Bueno, ni nahiko petra nintzen, haber, ikasle normala nintzen oso, nik dut, baina nahiko saltxera nintzen, eta, bueno, txikitan igual ez da baina gero ja, ba, din batekin, ba, badakigu ez, ba, ba malaguan ja... Ni baina okerra beti zuten, da ni baina hobiak, bai. <laughs> oso ikasle... Ba, beldurtia, lotxatia, e orain naizenaren kontrakoa seguro, ez? Ikasle bezala oso txarra, oso mogitua, eta uste dut, espero dut bentzat ahita bezala hobe izatea ikaslea baino, ez? Ba, ikasle biurrik izan gehan abentzat nire kintakuak, gehienak kirolariak eta garela, ez? Ba, Abran, Edurne, Ni, Igor Jauregi, futbolista, bai ikasle hori, bai guraso, bai irakasleen arteko implikazioa berdina dala. Eta hori da polita, ez? Urteetan zehar e, hori ez dala galdu, ose, haunditzen jun Jende askoak dauka unibertsitateko oroimena eta hori dena, nik egiago daukat ikastola garaiko oroimenak, askoz ez egiago.